Gaurkoan, modu sumetapal batean badabe, Ondarruko bi referente historikoak omentzen duguz, Iñaki Basaras eta Loren Arkotxa. Egia esan, gure herriaren eraikuntza eta defentsan referente historikoak izan diren bi pertsonak eta diren bi pertsonak omentzeko unea llegatzen danean, batzutan ez da batere erreza, berba egokiak, berba proposak bilatzea, horrenbesteko entrega, horrenbesteko dedikazio, sakrifizio eta lanagaitik eskerrak emoteko. Eta batzutan be, moten dago ez dela, barakirela inoiz nahikoak izango egin aldeke guzan omenaldiak, ekintzak edo oroitzapenak guzti hori balioan jartzeko eta eskerrak emoteko, ezta? Bai, hain da garrantzitsua Iñaki Basarasek eta Loren Arkotxak egindakoa, uste dut, ordain izinekoa dela eta uste dugu bai,
omenaldi hau oso beharrezkoa zara. Euren konpromisoaren eta lanaren historia eta ibilbidea luzea badabe, nik ez nuke laburtu halko balio guzti hori murriztu barik. Beraz, egindako guztiaren garrantzia goraipatzeko eta freskatzeko gauza txiki batzuen errepasoa egin dugu. Zezerri askotan gauza txikienak demostratzen daurie, adierazten daurie pertsona baten nortasuna eta izaera. Gaur dudan moduen Iñaki Basaras eta Loren Arkotza omentzen dugu. Bi proiektu eta ibilbide desberdinak, baina helburu berdine, biak jarri daurie euren maitasuna, euren esfortzua eta euren lana gure herriaren eraikuntzaren alde. Pertsona ekintzaileak, pertsona langileak, eskuzabalak, pertsonak herriari aurpegira begiratzen dutzienak eta zintzotasunez berba egiten daudenak, azken finean abertzaleak. Iñaki Basaras bere ibilbidea luzea eta paroa izan badabe, herri mailan aritu da batez be, pertsona apala, zintzoa, pertsona diskretua, zurra, kritikoa modu eraikitzaile batean eta tinko bere idei eta asmoekin beti bezta. Izan behar dela 40 urte frankismo garaian, euskara eta euskarazko hezkuntza debekatuta eta erabat baztertuta zegoenean, bera bere esfortzua, alegina eta babesa eskaini zauen Txomin Agirre ikastolan martxan jartzeko. Eta sasoi hartan baita be, bultzada emon eutzun zuzendaritzan aurrera Ondarroa futboleko taldeari. Politika gintzan, bere zorreratik EAren proiektuarekin erabat konprometitua egon da. Eta gaur egun, esan doztienez, laguntza ezinbesteko ematen dauela herriko eleizin. Loren Arkotza beste maila batean jokatu dau. Bera be ibilbide luzea eduki dau. Iñaki Basarasen moduen pertsona zintzoa bai. Biztia, garaia, baikorra, integratzailea eta ausarta esan nuke, lekin badak eta 17 urtegaz Australiara joan zala, lan egitera, eta handik Kanadara. Tokiko erakundeen lanaren defendatzailea, hainbat urtetan, 3 legegintzaldi urte egon zinela alkaten duen, eta horrez gain udalbiltzako presidentea. Izan be, Garzonek ere momentuen martxan ipinitako udalbiltzaren aurkako eraso judizialaren ondorioz, Loren Arkotza dakizuen moduen momentu latzak, momentu gogorrak izan zituen. 2003 eta 2004 urte bitartean gartzelan egon zen, urtebeteko gartzela sufritu zauen. Batez be, herriaren nazio eraikuntzaren alde lan egiteagatik eta gure herriaren alde buru belarri lan egiteagatik. Eta egia esan, aurkezpen hau prestatu orduko, nik Loren Arkotzari egindako hainbat elkarrizketa irakuteko aukera edukidot. Eta horietako bat izan da, udalbiltzaren berrantolaketaren ingurukoa. Dakizu moduen, errepresio eta ilegalizazio horren ostean, 2013ko martxoaren 2an, Donostiako Vitoria Eugenia Antzokian ospatu zen ekitaldia, udalbiltzako berrantolaketaren ekitaldia. Eta ekitaldi horretan, Loren Arkotzak mertza izkurari emon egutzon presidente makila. Nik egia esan oso bereziki gogoratzen dute egun hori eta egun horrek, egun horiek ez da. Zen batez be, esan dutzen lehen hasieran esatu baina horretik esan dutzat, nik bebai poholtzan egon nintzen, baina bere atzean, zen nik be udalbiltzako nazio goberniko kide barri baten moduen sartu nintzen. Eta berak elkarrizketa horretan esaten zaben moduen ikaragarrizko sentipenak eta emozioa zentu zauen eta ni baita ezta. Handik goitik armaietara begire, izugarrizko emozioa sentitu gendun, oso sakona egia esan, ikusten 1200 hautetsi aian ze prozesu guztiak bultzatzen ez da. Eta hori ikusterakoan nik akoraten naz sigiltatik aratago, alderetik aratago, hor herri bat egoala atzean, ez da gu guztiok bultzatzen, prozesu hori guztiori bultzatzen, eta guzti hori aurrera erbaten, ez da. Hori, azken finean, Loren Arkotza eta Iñaki Basaraseri esker handia eman behar dotzaguz, horretara heldu baginen be, eurei esker esan zen, ez da. Eurek aurretik egindako lan esker, eta nik uste dut hor, txalobero bat bain merezi dobila.
Iñaki, Loren, zuek Euskal Herria nazio bat ala sinisten dugunok, eskertzekoa da urte guzti hauetan egin duzuen lanagatik, egin duzuen esfortzuagatik, eta zuek egindako lanaren bidez guk ikasi dugu lan egiten beste era batera. Ze herri honetan sarri askotan batzuk, edo askok, iparra galdu izan dabe, sigla batzuk pentsatuz Euskal Herria osoaren politikaren importantena da, eta zuek erakutsi duzue guzti horren gainetik beste modu batera be gauzak egin daitekezala. Eta erakutsi duzue bai zintzo jokatzen, zintzo lan egiten leialtasunez gogor eta pasinuz, ezta? Beraz, nik gaur bai izan edot gaur zuek sari omenduak, bai homenaje hau, omenaldi hau nire gainerako ondarrutarrei ebe helarazin edotziet, zazken finean zuek be honen protagonista zarie, onaino heldu bagara be, zuen esfortzuagatik eta zuek egindako lanagatik be izan da. Eta hau guztia esan da, eta gaurko erreferente bi hauek omentzeko nor eta beste bi erreferente historikoa be, ezta? Berro batzuk be esateko bai Loreni eta bai Iñakiri. Horretarako Joseba Gezuraga, Juan Carlos Goirizar esedez, ezarri hona, berro batzuk botatzeko eta gero zatuz. Arratzalde ondarori, eta batez be, Iñaki eta Lorenen etxeko eta lagun hori. Protokoluk esaten esango leuko, leheneko agurtuko dudula herriko agintari Zerkate jauna eta gero parlamentari. Baina gaur, nahi gabe, protagonistak Iñaki Basaras eta Loren Arratxalde. Hori argi da. Berbabi esan duzku esateko, horrengo, baina aspekto pertsonalian, Bueno, nik Iñaki Basaras esagutu dut, gazte, biztata, mazazpinte dut Basaras, iruro egiteko naz, gaur, igual Iñaki emozionakoa, esatzen dut. Baina tranquila, gaur emozio eguna, nire emozionatan jaunfur batetan. Bueno, nik politikan esagutu dut, lehenengo esatu neban Eusko Alderdi Jeltzaleko presidente moduan, gero Eusko Alkartasuna errutu gendunean, horrek ginean eskualdian jotake, eta eskualdeko batzarrak etxen gendu zanean, etxen gendu zan txandaka, ondarru, lekitxon eta makinak. Eta lehiak gaur, zeinek ipini berizin da hobia batzarrostia. Da horretan, esan berdot Iñaki eta Zila txapelduna. Bai, politikan gizon jaseko izan da. Langilea, eta edo norra gatezana, edo zen lekutara gatezana. Gero, anedota konta, ze ibilbide hori zuek onartuak besartu zuen eta nipaino eta horren, lekitxak bat etortia, zuei esplikatenak, ez dakit ondo ikusiko zentuki. Hemen bermientara da, eta horre, kuaderniotak, kuadrili eta horre lekitxak, kuadrili. Baina anedota bat, zehautxe sortzi urte, Bilduren legalizazio ostean, izan edun gorabera potolo bat. Gogoratzen duzue, zelan, estatutuk aurkeztu eta Tribunal Gorenak edo Tribunal Supremo ilegalizea eguzko. Eta ilegalizazio sententzia horretan, agertzen zein batez beste, DIUM-ko jente guztia bere sasoian emun gendu zela firmak, eta hor egitxarak firma batzen ebitzen zirenak zuek aurkeztu Euskal Abertzaleko aurkeztu hori izateko. Agertzen dano ginila, antxinako batasuna edo, zan nahi eben ilegalizazio puntu ditu. Eta agertzen zan, parrafo bat irakurri bat dutena. Eskatu izaten pilotarari pantariazo bat bihantzeko. Ikusen dira. Esaten dauz. Ondarruari buruz. Esaten dauz, batez beste, Ondarruko zerrendiari buruz. Se aprecia correlación en cuanto a la proyección de votos de ANV, que obtendría 7 electos, IDEA, que obtendría 1, y los 8 primeros puestos se han repartido dignamente Bilduko kandidaturetan, zazpietan, por un correlación bat. Gero dino, además de lo anterior, se recogen en los informes de la Guardia Civil los siguientes antecedentes. Da gero aipatzen dituz, Joseba Zabala eta Ariel Zabalagaren kontuak, baina ez da aquí. Eta, asimismo, de los informes del Cuerpo Nacional de Policía se desprende que los candidatos que ocupan los puestos número 4, 6, 7 y 13, junto con el segundo de los suplentes, han sido avalistas de las agrupaciones de electores de D3N,
en las elecciones al Parlamento Vasco de 2009. Según información del referido cuerpo, el candidato que ocupa el puesto número 11, Joseba Iñaki Basaras Mendiola, resulta ser militante de ETA. Claro. Niri goitxik esauztien, orduan garaizean nintzen Eusko Alkartasunako koordinatzailea litzailean ama duten joraz, ontsi pasan duten itxidot, eta honek pelok eta goikuak eskatu uztien, abogadoak eta, Iñakiri buruz eta beste izen batzuri buruz, zer aldera bigen duen ez? Zer argumenta bigen duen, aklateko, legara bigen da, eta deitzu nintzen Iñaki. Eta, esan zen, Iñaki gauzio bai, hori, zuk ipini, ni nahi sondileko Eusko Alkartasunako idazkarizia. Ipini, izan naizela, PNVko presidentia, eta ez aztu, eta ipini, ni naizela Elixako registruan natalizos y defunciones edute duten. Bueno, Iñaki, zer alakotu bat nik botan ebazan gora horrek informio. Eta horrek informio, eta beste batzuk balio izan erakusteko, kandidatu honetan, aipatzen ziren guztiak, ez zilagiak eta Tribunal Konstituzionalak ez gara ekibesterik, Tribunal Supremo kartutako erabila, bertan behar izteko eta legalizia hori zen Bueno, nik bi jorandik ikasi dut gauza bat. Eta da, alberdila eraikitzeko norberen erritzik hasi dut. Hori, noreneaz bebai, zelaro eta zazpitzik udaletxearen Alkarlanean, mankomunidadian garaizean izatzen lan. Eta loren beda, gizon, zintzua, dialogantia edo gapetxekua, eta hausarta beda. Ze, zutaz ez ezokontzarik. Eta, zezokan notzarik, Madria jotezan ministrukan, nortzeko, gauza. Pasiu eta ez dakiz da, erozer etxea, loren. Bueno, baina horrek gogoetak kontateko. Zera behin, Alkarlanen eduan, ekitxo, ondar eta bermio. Hemen dago, Alkarlanen nire etxea, alkatea izan dagoa, bermio bat, zure laguna, urtitan eta urtitan zian, baskatzen batzen izan zari duna, eta nik, Alkarlanen pasako nire gorria, zutaz, berro bat izan. Bueno, eskerrik asko, batez zuei gumenalde komenta usteniko egingo zala postu egitzen. Benetan esan da, hau da, asalto bat nik ez duz egin dut egin gotenak. Euskuen egoten, eramiok egitor gara persona batzuk, halako tema ekan dira, lan egin dauna beti errezen daude, eta politikoki, nagiokin zezetan zutazu. Orain, ninau, non dizokoten, historize hortan, alde batetik, Iñaki horren dela urtiek, ez dutu, nidadien nigitzi hau, zehon gazti hau nintzen, gero, orduen, Bandera Jeltzailearen gineliko eta Urte Bakarren nire dago eta gaitu zen, orduen Hermion zinegotzi nintzen, eta marrute. Eta ordurik ona, erroso egon nintzen. Zerenetan esan da, esan, pentsaten emena Eusko Aldare Jeltzailean gamuela. Onzuana, benetan esan da, gero ikusi de, zelan bidiek zorratu, erroso egon nintzen nik ale dagoetan. Ezanik ez, gaur egunien arek zer diren dago zer digaran, batez beritzaten dugune zelan zorratu politiken, ez dako zei ikusi. Gubizar pentsaten dugu personangan, bestiek pentsaten duguen gehiago, dirue edo enpresa mundue bakarrik dagoelako nera, justizia soziala ez dako ikunik inola be, eta beste gauza asko. Ja, zalantzat egotaz benetan, euren independentzi arluen, bada euskazuna batzuk, Eusko Aldare Jeltzalean independentizat direna, benetan esan da zuzilantzera txoloi ez da llegaten autonomistera, gaur egun dut. Hori alde batetik. Beste alde batetik ja gero, tokazaz, Bermeoko alkatetasune, eta lehenago galtzen,
ni egon itzeniko alkate Gure Kuadra ziren Alkarro San Miguel Legitzoko alkatie, Zagoren, Ondarriko alkatie, guk egin duen koalizioen ostien, zau da, ezeskundik ostien, orduen herri batasunako taldiez. Horrau, etor da gaur, biaz batera Benito Zinigotzi, herri batasunatik, eta hor ingen du koalizio bat herrize, estimatzeko. Kontu nokintze, baldintza batzuk. Lekeitzon bardin, Juan Carlos eta Joseba, orduen Euskal Alkartasuna eta herri batasuna ziren, eta Ondarrunbe bardin. Orduen guri edabatera zizakun perentza, emintzoskun izen bat, zizen bat, ez da, Repúblicas Bálticas. Eta holan, eusetek egin duk, komunikari, las Repúblicas Bálticas han unido, eta askotan, logikamente, gestinuen itzizuniko herri bet, kaun gestinuen, enagozaten politika, ze argi dauz politika, gusenak, non gusen, argi okin behar da guse defendidu behar. Ezin dugune da, gaur independentisti eta behikizar espainolisti. Gaur ez da izan, hori argi dago. Justizia sozialan bebai, argi daku nondik eta zelan zukatu behar behar. Eta beste egoze asko, orduen tokazaku, insumizio arrue, orduen sortu ziren nuema, orduen sortu zen eudima bebai, insumizioen udalan elkartie, eta, olako tematan, batzartutik ginen, antzinbei bat anadik itxon, nire gutela guren hotelien, hotelien, da hirurkan datzin ginen, bakotzu bet, bakotza berak zelan da bilen, herri bakotza, baina, alkar informateko, lideratute, zelan jorratu, jode gestinu, jode kudeak. Da, bueno, hortik gero udalbiltzan onsaliko segit izan duten beran akoraten nahi Argentina eta Musiniriko eta hango gero kartzela onsaliko esan duen duen. Benetan esan die persona batez be argi okidugun zer nahi izan dugun, beste gozu bat ondorez hartu duten, argi jakin zer nahi izan dugun, eta argi okintze pentsalai ez esaten dugu moduen erdera esaten da, es un adversario, es un enemigo. Gustaten ginen el enemigo del PNV, ez da izan hori jakingo dago, edo ekazatuko dago. Horrein be pentsalea landala. Garantzu notenik urtu esaten, koño, arrei aproba zazui hau da, guri ez. Zuri aproba da, horre kontu be. Horrei aproba zazui parikutan izan duen nalan guek, eta ikaskotan horrek entzutu noteniko. Gauze asko bila osido esan, zekarpan hori hau zen, da mutzutoneko gara dute. Alkar gure harremanak ukin gendunek aretan dutik. Loren, zelan kandidatu zan zubin iru. Lau kandidatu egin bat, asalten aztena nieto gazten ez da amai urte zinegotz. PNV-etik, EAtik eta atzibildutik. Orduen, bueno, kontaten izto beste batzuk. Baina argi okitze, 2 minut konzeptu, bata, argi dagoela, nik ez dutela nahi izan zen. Hori argi izan da alde batetik, eta hori defenditu rekin. Bigarrena justizia soziala argi dauz, personak beste daren gane ditu behar hori, eta personalaren alde behar dugu gehi da beti. Nik ez dut beste alde bestan nahi behar. Beti beharko ditu. Baina ez da gehi beti baino, ni beti izaten dut. La Repúblicas Bálticas, sí, edezke, zu
azpigiture bidinak eta zelan dauz. Eta berbila, beti izate duten terrenalde gaten da. Baina, lekeitzurat ondarru eta ametik eta berbila terrenik ez da. Eta komunikari isola dute. Beti, irun da baten Alberto Pradera lekeitzurat osari bat, eta beste biri dutien. Estáis dejando a la mano fuera de la mano de Dios, si es que se cree en algo, la costa vizcaína. Bakitxo gartezun gora amitik, eta zelango azpigiturek diren, gauzen, da orain gedauz gaztaten, euren tren de alta velocidad, euren de baja velocidad, berako dauna, bai beste horretan, ondino ez dauri pausurik egon, batez bereztin alturetara anierateko euren dira. Ez da puizu zuzanik. Hau da, puizu eguzatu gogoratu, eta bai, beste eguzera bai. Legaldi da, legaldi ez da benditu esan da. Bueno, onzan orduen Marigora, Europan, Republika ezbardinek sortu zirenak Marrisek, Horuz zeusi izaniko, eta Estonia. Gordu pentsain dut, hortzeta momentu geufe, independentzi eskatu. Udalan movimentun hortan da, bueno, ekarmiron hartu genduen, da guzti dut, egun bat, rapidu bat, arrakile, txarrean az, edo konatu zau, txarrean az. Bueno, askotan, orain gogoratuten dana persona batzuk, orain nintzirenak. Hode, independentistik esan da, independentziz eskatu gendu. Orduen osan gobernuen, Gasteizen, Euskal Herrikertzailea, Euskal Kartasuna eta Euskadiko Eskera. Haurek erabakizek, tun bezauen hori gobernuen. Independentziz eskatu. Da orduen batzun ziren, Zoegaz, eta Jauregi bigarren, eta Jauregi dituzalako galabak sortu da. Egin puntu. Azan, handik sortu zan gara. Bai Jauregi izan zan, fenómeno, takue. Orduen, horretik gogoratu. Bai ez da beste biderik. Kinien, jaretu behar dugu. Atzo pasadana legebiltzara. Ez duten horretuten da, kastiket izatik bat, eta bestik atzegitie, gane dauren esaldizek azamen daula gintza. Darik ez duz kalera, beste dut bai. Honek adibidieti benetan, emoten zune, bizeu zinitatzen, bizeu zinitatzen. Ikusten duzuen moduan, sasoin dauz, bai bera, bai loren, Herri monezkero, bardin-bardineko leuki. Honek akatio zirean patroia, eta Benito Antari ginean mutu txikinak. Nik ametzeko gauza bagaren behar izan. Eta da, lehen izaloten modura, ni eta besta zuri erakutsu gaitxu zue, zela, aberrizia egitzia, nobera egitzik azten da. Baina bai, nahi dute esan, herrigintzan zuen eduzia zain lainek. Eta alderrizean behar zuen gongo pertsonak egongo baziria, pilo eta azte datzu gauzako betu egon eta horrele izan entzatu bain, dedepatutako mankomunidea martxan ipintziaz da batera, garantzitua dutela eta gogoko daukatela, ze harregin zenduan udalbiltza aurrera gotate, eta zeuzen zinen, gure burutariko bat. Orduan, nipetzen dut, bai Iñakik eta bai Lorenek, merezioa bela, guztion aldetik, gaurko omenaldi hau, beraz, txalo bat. Zego zezan ediko da. Horrezten dora, eta horrezten jartik induzkue, eta duak egin zego zezan ediko. Bueno, indak egizazta, bere partiz bendeuk izateko zego zer. Eta ulertzen betzak. Lehenengo eta bat esan biotena da, benetan, espero, ezken omenaldi bat induzuela, antolatu duzuela. Eta etorri da jente guztipe, omenaldi horretan parte hartzen da bela, omenaldi hori gozatzen edo indartzen, ez da. Bai Iñaki eta bai ni, eta bai beste,
Goraten gazare denporak, dare denporak, orduan interfuerzaz esaten zen, batzarrak eitzen gendu zenak, eta horretan, baiak itortu zen, alderdi baten ordezkari itortu zen, eta orduko personak akordata, gu gazti ginen, nahiko gazti, eta ikuteko gazti ginen. Eta egizten orduan, bide horretan biaren aurretik indiakuen motxili edo haren erentzizia hartute, olatu barrio honetan gu barrezi ginen orduan, olatu barrio horretan biara etxile bizenak gidaten askotan gainera bai, eta gaurrak horretan esaten duzu, jende hori jahunzan, pasazan, fizikoki izan. Baina euren injarra, euren gogu, euren naixe, eta euren herri honentzako maitxetasuna hori bai transferitu duzku guri. Eta guri naixe, ongeuge, haitxek moduria agindute gauzenetik, nahi dugune da geuk daukagun maitxetasun hori, enuzaten esperientzia momentu bakotxak berak erakusten da belako momentuko egin bierrak eta estrategizak eta taktikak, ez da. Maitxetasune emon lehike, pasa lehike, jaso lehike. Horren maitxetasun hori, gebre hori zantzako, maitxetasun hori generazioen barrixetan hori transmititzen. Hori da importanti. Azken baten, atzera begitxute, da aurrera begitxute, ondio kate begi asko pasabioz, eta kate begi asko aurrera ikusten da egin biharko dauzela, herri honek benetazko da osotasunezko askatasune lortu arte. Baina gu hemen gugaz, gu jaba daukagu, gu hemen gozidan da. Hau geure txidala. Herri hau hemen gozidela. Eta guk hementxe etxin jarretxuko dugule hemendik aurrera de nisekula sekulorun lortu arte. Herri honen, esango duke, asko sufridu da dela. Ez hon, aspalditzi dago, sufrimentu hori, baina bai goza egin du. Azken baten, hemen esan duen estutasunek ez, gure relatu, indabe, sufrimentu asko. Da gu ez, mondo guztuk indabe sufrimentu asko. Baina sufrimentu asko bai, baina gozatu behazko dugu. Zertan gozatu dugu? Gozatu dugu, geu sinisten dugu eta geu maitxetzen dugu bide horretan, geure aleginek hor sartu dauzela, hor inberti dauzela. Bastan zazoi bat hemen esaten zana, militantzi bi bakotxak gerukazela. Lehenengoko militantzi zan, erresantzako alzan guzti eitzi. Biharren militantzi zan, familizi mantentzi. Eta momentu batzutan egon ginen hemen, familizi bera, bigarren mailan ipintzen genuen, errexen horretik ipintzen genuen. Hori eitzeko, da hola jokatzeko benetan sinistu, sinismen handixe, lekuiden metxetasun handixe. Ez da bestan guzti. Aurretik behitzute, nik hau esaten dut, hementxe zalan berdean, taz personak, da konkretuki, eta marrute, espetxin bertan indarena. Ze emotza, eskola errexea, bizi oso. Bizi xe emoteko erabigaz, bizi xe fizikukikaz, eta emoten, bizi oso, dedikati, emoti biharren herri honentzak. Hori, egin herri honetan, etxen jarretzen ondiokan herri honetan, eta geure zorek iztako inoantzako. Ze bakotxak etxen da benin, bere konbenzimentua eta nizadun maitxetasunaz etxen da, belako. Ez da, kontsuri dakau eskerrak emotik da ondo da. Hori, polaitez esaten da edo zer horretatik emoten da eta gustora jasoten da bai. Baina berez, ingarenak, bera konbentzi dute egon dalako, hoxe, enbiek izin da bera, eta gustora indabela. Arantza guztik, sufrimento, akareratzen sufrimento guztik jasota.
historian. Aurrera begire be, bideo onxe daukagu. Aldatza, onarteko besteku edo handixagoa. Nekozu hau da. Nik ikusten dutena da, gaur egunin, gabiztenok, daukagun zeregin nagusietako bat hoxe dara. Gaurko gazte dixen, geuk daukagun herri honentzat sinistemena eta maitasunek tradatzen. Baina dinotzu eskerrik asko, gu hona inbitatzia etxik eta gure balora botatzea etxik. Hori gandu usatik eskerrik asko. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoe, sendimenduzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia. Nunago, zer larretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago, zer larretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horroitzapen den gerora, iesetan joan itzana. Esia urraturik, libratuen kanta, lotura guzietarik, gorputzaren mugetarik aske senditu nahirik. Azken atxauela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren estalitako egien, oiuri bortitzena. Nunago, zer larretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horroitzapen den gerora, iesetan joan itzana.
detalle txiki bat egutia, txikiaz, berezi asko bereixo eusko ez da, baina uste dut, azaldi ez hartu orduan, gutxienez, gogoratzeko gaur eguna eta hemen dagoen dugu fixeren, eskerrik. Bai. Eskerrik. Esan da, gauza txikixe esan da, usta? Biztunera. Biztunera. Da gainetik, aritzi horrexe dugu, ba. Aritzi horrexe da garen, esan nahi guztiaz, behien da garen ez da Santakomiko atxadan edo zelan. Horren pixuaz, eskerrik asko. Zehoi.